hartzen. Noi da, eguzki atera dala eta... Ai, hau bizipoza. Bona metxo, iruneska, lasai herrian. Lasai herrian, uain arte bintzat. Kaixo irukote! Zer moz, ondo? Ze, atxeden hartzen? Batren nekatu gabet atxeden hartzen? Jogurinas, 5 minutotan galderak egin, asmatzen duzuen aldiro 20 euro, patrikara, nik jarrot erantzun zuzena. Zuen artean ere laguntzen alduzue? Nik benetan. Ba, maitena jozten du eta... Bai, orduan, zu prest daude? Bega, zu nirekin edo orduan, zu zea bostera maila. Nik zuri galderakin eta nire ekar erantzun zuzena. Baina azkenean ziur dirurekin geratuko zarela. Orduan, onartzen duzu? Bai, bost baietz? Bega ba, bost baietz. Jarri txutik, iopa! Eta bega, mikroa eta lehiatzea. Bueno, orduan, baitan, neska gaztia. Bai. Zer bat urte? Eta bi. Oso gaztia orduan, 22 urtekin. Eta ze, Bilbotarra edo? Ez, Samudiokoa. Samudiokoa, tamen ikasten. Ez, bai, inglesa ikasten. Ingelesa, nizu, selektitateat hori hori dena pasata ja bukatu zenuen ja. Bakarrikan ingelesa. How do you do? Fine? Yes? Ok, venga, azite zen, denbora. Zeizen du David Beckhamen emazteak. David Beckham, bere emazteak. Zeizen du? Bike, pentsau, ez dela. Victoria. Victoria? Beckham. Beckham. Victoria Beckham edo bai? Venga, denbora. 13 segundo. Bueno. David Beckham. Arroparekin, arroparik gabe, gatontzilok eta ez, iragartzen ditu. Baita ere, bai ara bai. Eta nahi Euskolabel. Euskolabel hobekio. Bai, nahi gabe. Bai, euskaraz ez dakik bintzat. Bueno, Victoria Beckham, hori da bere gizonaren abizena. Baina, bueno, Victoria Adams, baina ondo emango dut. Bega, zuzen, oso ondo, Victoria Adams edo Victoria Beckham. Oso ondo. Bega, tori 20 euro. Zagin, lagunak no dizena? Ane. Ane! Ane! Ya eta lehenengo bilete ya, Patrikara. Oso ondo, eta laguntza eskatu gabe gaina. Bueno, ba, 13 segundo besterik ez, 20 euro, jarra dezagon. Denbora. Zeizen du Eskimalen izotzezko etxeak. Iglua? Denbora? Jode, baina inbartzutik galdera ondo behar duzu. Zeizen du Eskimalen izotzezko etxeak. Hoi da. Iglua. Ba oso ondo zuzen, oso ondo, bertxo 20 euro. Bueno, hola xen. Baina ikusten duzuen ez galdera erraxa dia. Hoi da, eta Eskimalek baikzen nola urtzen duten elkar? Lan sudurregaz edo. Habe nola da? Hola xe, nire Andria, lasai, hau dena programangatik da, dena programangatik. Bueno, 19 segundo besteik ez, bi galdera inda, jarra izagun hirugarrenekin. Denbora, Bizkaiko zerritan dago koke planta bat. Bizkaiko zerritan dago koke planta bat. Venga, bota, bai, galdetu, bai, nahi duzuna. Koke planta Euskal Herrian badakizu zerritan dagoen? Koke? Koke planta, ez? Zuek? Koke planta? Ez. Bueno, berrogeita hamabost segundu. Euskeraz? Ez. Koke planta bat, nun? Barkatu. Koke Batzuk planta alde, dakizu batzuk kontra. Euskal Herriko ze herritan dagoen? Eta bai prentsan eta bai Ez. gaur egunen eta bueno, askotan azaldu zen gai hau. Barkatu. Koke planta dakizu ze herritan dagoen? Bai, koke planta. Koke plantan... Euskal Herriko ze herritan dagoen? Ez dakizu? A ber, Maitane! Paso egin dut? Joda, paso. Ega, mentxe badator. Urbiltzen delikan arrango, diot. Nahi baldimo paso egin. Paso, paso! Nahi gazo paso egin, bai! Bai. Edo bota izen batola, edo zen, bota bat. Samudio. Samudio, venga, denbora. Jo, eneki. Hain urrun zinen, hain pizkatu juka, ze badago pasoetik aukera. Edo diru ziurtatu, denbora ez galdu. Bueno, ba, koke ez da koke planta nun dagoen, zerritan dago koke planta bat, zuk azkenean Samudio erran duzu. Vamos, zure herria. Zure herria mal dago koke planta bat. Ba ez, ba, buski zen. Venga, 20 euro voltatu. Bueno, lase. 20 euro, handik badituzte bertxo gehi hor. Eta, amiga, ja, 26. Ja, denboraren erdia gortuta. Bueno, Teresa jaketa ikusten aldituzu. Bai? Badago bat oso ezaguna, dena behinean agia zera sobera gaztia. Ikus ezagun, denbora. Zeintzuk ziren Friends, telesaileko pertsonaia nagusien izenak. Bega, galdetu bestela hortik. Friends, bak, ezta? Bai, taberna bat, eta, bega, zuk ekarri. Izenak, venga. Apa, barkatu, Friends ikusten zen dute? Bueno, protagonista nagusiak 6 dira, baina
lau izen. Botatzen baditu, Frantz ikusten zen da? ontzat emango dut. Kontuan arrara, 22 urte besterik ez da. Badakizu zeintzu diren pertsonaia Ez dut, nagusien gaur izenak? egun telesaila hau ez dagoela, ez? Bai, Rachel, Rachel, Joel, bai? beste bat zen Monika, Bai? eta beste Beste ez dakizu? Zeintzu ziren, Rachel, Rachel, Monika, Joe... baina galditu igual beste bat. Eskerrik asko. Danak Bueno, izango venga, dira. Maitane, venga. Iruta Aparkatu. berrogei ja. Euskaraz? Iruta berrogei, hortzen dabil galdezka. Hau, papargatu, Frantz ikusten zen duen... Rachel, Monika, Joe... Venga, bentsat lau. Maitane, bentsat lau izen. Lau izenekin nahikua. Vale. Lau izenekin Rachel, nahikua. Monika, Joe, Chandler. Venga, Vale. seirak agian. Joey, vale. Venga, Mon- a ver, bota izenak ja. Monika, Rachel, Rowe... Rachel, Monika, Joe... Joey... Rachel, Monika... Ross. Ross, venga, Vale. denbora. Jarri betxe. Bueno, lau eta baita lau. Oain ja lasaiak, a ver, sei dira protagonistak. Vale. Ordo mono, bakita Ikusi, baita bi ikusi, urte bai. batzu ja bukatu zela zele sailean, izaten badi zurrumurruak egian pelikula bat ingo dutela. Baina ber, sei dira, nik ja lauekin ontzat emango du. Vale, eskerrik asko. A ver, bota izenak a ber berriz. Rachel, Monika, Rachel, Monika, Joe, Joey eta... Ross? Ross, Chandler eta Phoebe, bai, zuzen, oso ondo. Tuari, bertze bai euro. Bueno, ba, lau eta baita lau, Zenbete, guztia dira 5 minuto, 40 euro ez da. bai? Bueno, nik uste dut hau jakingo zula. Zine aditua do, ez, festivalak eta ezagutzen dituzu, pixka bat, bai, bueno. bai. Denbora, zeizen du Frantzian egiten den zinema jaialdi ezagunak. Frantzin, bat, ezaguna, zine jaialdi bat. Bota bestela galdetu, do paso edo... Paso ez. Eso ez dugu denbora. Barkat. Frantzian egiten den jaialdi famosoa, festivalana? No, festivala izan da? Auto berroita mar. Bai, festival. Azkar. Bai, de cine. Maitane. Vale, Cannes. Cannes. Denbora. Lauta berroita malau. Ordon, zine festival bat. Frantzia, festival de... Cannes, oso ondo. Bertze gai euro. Tori, bertze gai euro, iruro gehi. Eta 6 segundo besteik ez. 6 segundo besteik ez. Ez da denbora asko, baina, bueno, badago galdera bat, motza dena, zer moduz kimikarekin? Oso txarto, baina hau ez da zaila. Ordon, ez duzu denborek izango galdetzeko. Nik botak izut galdera eta tita batean bota erantzuna, bale? Bega, 3, 2, 1, denbora, zein da artsenikoaren simbolo kimikoa? Artsenio? X. X. Bai. Y, X, hau zer da, ekuazio bat edo zer da? Ez, AS! AS, oker! Venga, karro euro. Bueno, zenba lortu duzu? 40 euro. Bueno, 40 euro, ez da asko, ez da gutxi, baina bikoitza lortzen alduzu. Hau da, bider bi. Torri. Eta ostantxan lotuten ez zebe gabe? Hori da hartuko zuen arriskua. Lortu ezkero, bai, ez da galdera, baizik eta proba. Lortzen duzula, bikoitza. Ez duzula lortzen, 0. Edo berzela horrekin gerau. Bale. Orduan bai? Bai. Bost baietz? Bai. Bega, bost baietz, egin dezagun proba eta ja 80 euro lortzen ditu. Baitane, kaso man, ez da zaila. Ez da zaila, baina behitu barko duzu, laguntzen pixkatera behar duzu, eta bidean istripurik izuki. Bale. Istripurik izuki, bale? Bueno, lagunaren gana Juan, eta hino adun izan zuen lagunak. Bai. Ane eta Ane, Maialen. bai, Aneren gana Juan. Eta 2 bizikleta lortu, eta bakoitza bizikleta gainean onatekarri. Bale. Txan, lasai. Ulertu zu, ezta? Hori dena, minuto batean, ja! Ane, lagundu bat lortezu mesedez. Ane, a ver, ayúdame a encontrar una bici, ven. A ver, una bici, no sé, esa... Sí, pero que está atada. A ver. Biatu, a ver, hori norena da. Bai, bizikleta bat bakotxak,
Zuioan ara. Ah, hemen dago beste bat. Baute, ez dakite nora joan. Ba, ez que ikusi dute bat hemen, hain badire gehiago. Hau, barkatu, izten oso bezik. Mira, anek lortu du. Vale, eskarri asko. Mira, hementxe datoz. A ver. Gainean. Erori gabe. Dieta. Balazta, xon. A ver. Bigarrak emango du denbora. A ver. Denbora! Quieta, Bueno, lasai, ez erori orain, ez erori, oso ondo. Bueno, baina, kronak geratuta, ordon, laguna errena joan zara, oso ondo. Bakoitza bizikleta bat, eta martxan ekarri dituzte bizikleta hauek. Oso ondo. Denbora barruan, bai ala ez. Mesedez bai. Bai, zuzen, oso ondo, proba gaindituta. Txalo bat, proba gainditu da, oso ondo. Bueno, 20 euro, Eskerrik asko. bertze 20 euro guztira, 80 euro eta 2 muso, ezta? Venga, 2 muso. Oso ondo Maitane, garri 2 muso. Ane, etxuela telebistan azaldu nahi eta bina, anetxe dago telebistan. Bot baietz!